Kaixo, hemen gauz Iñaki Ziarrusta eta Naia Muñoz Murua, Atz Teatroko kideak gara, Atz Teatro gara. Eta erdu jaialdia, Bilboko aurrantzerki jaialdia antolatzen gabiltza, Bilboko aurrera planaren eta Arrobiaren laguntzarekin. Erdu jaialdia izango da apirilaren 23-tik 25-era, programazioa 4 ikuskizunek osatzen dabe, izango da Barikuan atzaldeko 6:30 Kotondarrak ikuskizuna, Anita Maravillas eta Portal 71-ren arteko elkarlana, Zapatuan goizean 12:30 egongo da Etxerik Txikiena, Jarleku Teatroan Nafartarren ikuskizuna, arratzaldean 6:00 Kaskarot, Atz Teatroarena, eta domeka goizean jaialditxoa amaitzeko, behin bazen internet itzuli eta 13R3P konpainia Lapurtarren ikuskizuna. Umeentzako edo familia osoantzako ikuskizunak ikusten dugu zanean, bai gustuko dugu ikuskizuna ez izatea soilik entretenimendua, ez izatea bakarrik divertimendu bat, ez? Beti eukitea horrazpian azpitestu bat, zerbait ikasbideren bat publikoak nolabait bakotza bere neurrian harrapatu alduena, baina ez neuk esango berez badaukala lerro soziopolitiko bat. Bai, helburua hori da, ez? Euskal antzerkia herritarrengana hurbiltzea. Euskaraz egiten den antzerkia. Umeen hezkuntza osoan eta oso txikiak direnien, ez dakit esango neuke 13 urtera arte eta euskara oso presente dago euren bizitzan. Baina gero, sartzen direnean nerabean, edo nerabezaroan, hor nerabeak heldua izan nahi du, eta kopiatzen ditu helduen ereduak. Pentsetan dugu importantea dela, oraindik ere, inzidentzia bat egitea, umeentzako antzerkian ez ezik, fase osoetan programazio euskaraz hori egotea, hau da, ez bakarrik umeentzat, familia osoarentzat, nerabentzat ere oso importantea, helduentzat noski 17 oso zenbaki tristea dalako, eta hortik joan beharko ginateke apurbet. Bueno, pandemian nik uste dut ikusi dela antzerkiak edo arte eszenikoek edo zelango arteek lagundu da bela jentearen ilusioa mantentzera edo gogorra izan den egoera edo garai bat aurrera pixkat hobeto eroaten. Uste dut jenteak goze daukala, ez? Jentea goze da, jentea hurbiltzen ari da, jenteak ikusi dau antzerkia segurua da, kultura segurua da, hashtag bat baino gehiago dela. Sarrerak apirilaren 1-tik aurrera hartu ahal izango dira atzteatroa.eus webgunean, erdu pestainatxoan, eta sarrera guztiak doainik dira. Bakarrik hartu ahal izango dira 4 sarrera ikuskizun bakoitzeko, eta bertan erregistratu eta listo. Mesedez eskatzen deutzuegu etorriko ez basarie, erreserba badaukazu eta etorriko ez basarie abisatzea. Aforoa oso txikia da dauden protokoloen gaitik, orduan mesedez, ezin basarie etorri edo ez baduzu etorri nahi, abisatu.